Txomin Arriolakin gaude, eta berak irabazi zago noin dela pare bat aste astotxo egunean asto onenari ematen zaion saria, eta ja ez da lehenengo sarixa astotxo egunean irabazten dagoena, 5 aldiz irabazi dago. Eta esplika eguzu, Txomin, pixkat ze asto hauek ze oin gaur egunean zertarako erabiltzen dian, da leheno ze erabilpen ematen zitzaien antxina basarrixetan. Bueno, gaur egunean ez du bine lanik. Gaur egunean dautza txegulta garbiu, hemen osoko etxietan ebiltzeitut, eta gero dia behon pixkat asto gorko baraia, eta hortako dira gaur dabiltzen astuak. Lehen astuak jezeuen jateko gutxi eman eta lan egin €1. Gaur bestea jana ondo eta lanik ez du egin astuak. Gero behon asto honen ezagarrixan zertzan, hauen lehen urte haietan ibiltze zian asto honek lanian, beste asto arraza bezala, hauek autotona bezala, beste asto arraza batzuk ebaiten, inon arrazan arruka. Orduan, honez zian, orduan urteaetan itxezan, garilla itxezan, hartu ere bai, babia ere bai, eta etxeko hola toki honetan, terni honetan, labori itxezan. Hola, maskar zamarretan, zelei pusketa batzuk gote ziren. Orduan, gizona itxezen, ikas ginen, da beste gizon batzuk argintzan ibiltze ziren. Eta handra itxezen, itxezen beharre bai, sakuetan sartu, da asto txiki honetan kargau, eta etxea erutu zuen behar hori. Da gero, kaleko horrekago egin bai. Da kalea zaukuen nian, esne pixkat erute zen, asumbrete erdiko marrinbitxa batzu bazian, 2 asumbrekuak bai, da 3 asumbrekuak bai. Zaukuen nian erute zen. Da kalea hon, ben erreka utxuak egin, da atze etxea, da gero, hasi zian, makineia sartzen, da gero, kamino egiten ebe bazarretxat, da astu da pixkat kaltzea juntzan, da kaso ondi ingabe eta beharrik ez, beste etxe askotan, da hola, kaltzea juntzan. Da gero indala urte batzuk, hori laskaon ikende astotxo eguna hori dator oindala urte askotiken. 100 urtetik gora, ez? Bai. Eta orduan, han ere astu hasi ziren, gutxitzen, oso gutxitzen ere. Da urte bakarra baten 3-4 ero saldu, eta gero, pentsau zen zerbait itxia astotxo egin horri epskat nergeitxu ematiko manizala, asoziazioa forma ginen, eta subentzionatzen bezizela, eta asto autotonak, asto autotonak bilatziek hamen izan, da ez zauzen errezak asto autotonak bilatziek. Ez zauen da. Eta autotonerre hasi ginen poligi bilatzen, da oain jende desente ahi da kargu hartzen asto honei, eta pasaduan aurten ere bai, autotona eurok, 117 hondi alaskaon, da beste 3 urtetan 100 gora pasadia. Da, ni guztua nago, lana gora idaiten da ikusten da, mejoatzen da zela. Orduan esaten dana astua galtziar dagoela eta, bueno, hendi pixkaterako badakagu astua. Bai, ni iritzat asto naturalak pixkateko izango dela. Eta lagunkako nebentzat. Eta hauek dira, Txomin, enkartazioetako arrasakoak, ez da? Euskal arrasa, baina enkartazioetako arrasa. Bai, enkartazioak dira. Honek
lehen lanien hemen ibiltzen izan demon, eta baita minetan ibiltzen ziren asto txiki honek. Bai, ibiltzen ziren. Asto txikisak, txikerrak, baina gogorrak. Bai, hori da, hori Bizkaiko hitz bat hola da, txikerra baina gogorra. Eta behon ez aurri zetue, ripaz bizurixia, motorpunta zurixia, begi bueltake bai, eta alturan bat eta hogeiz azpiti biherrekua. Arrasakua izateko? Bai, arrasakua behen zaur hori txue. Hanka pintzamarrak eta belarriak txiki albaldin bat. Hori da behen zauri hori da. Naso, ale beku ekartzea gora. Arre!